argi da hona da, kirola aizigarrien erdigunin daola, Azpeitin kirola bizik daola, eta nola ez, eskola kirolale bai. Kontuatzen baldin magea, eskola kirola tresna izan eikela ez da, kirolak dauzken bariluz gain beste batzuk erakusteko, uste dut ate asko irekiko zaizkigula, udaletxi kostiente da balio hontaz, eta ahalik eta baliabide gehiena jarriko ditugu ez, hau gauzatzeko eta Azpeiti benetako herrizitzaile izateko. Nik esplikatu dut eskola kirol kontseiluen nola eratuta daun, eskola kirolan funtzionamenduen nola antolatzen deun, eta ze eginkizun diteun. Piskat, nola funtzionamenduei dagokionez eta egiturei dagokionez. Ni pixket azaldu dekalogotan kirolari onaren dekaloguen. Akitie kirola aizia dela eta gero elkarrenganako errespetua batez jokatzeko orduen. Nik jardun dut hezitzaile onaren dekaloguei buruz hitz egiten, kirolari eta ikusle hien dekalogukin bateatu jun berduna errespeto eta parte hartzien inguruen baita ere. Eta ni bukatzeko azaldu dut pixkat ikusle onaren dekalogoa. Guretzat oso importantiak die familiak eta gurasu, aitona amonak, anai zarrenak eta bar. Bere jarrera umie jasotzen debela zuzenien eta oso importantia da eta hori zainduen behar dugu. Pasadan urtin herri hezitzailetik garau genuen diagnostikoen garbi geldiu zen Azpeitin kirolak zer nolako garrantzile eta presentzile daken. Orduan, guri iruditzen zaigu eskola kirola ehundoko proiektu izan laikela baloreen hezkuntzan sakontzeko. Eta iruditzen zaigu eskola kirola azkenengo urtietan ematen nahi dan bilakaeri eta herri hezitzaileen ikuspegilek erabat bat egin dezaketela. Jardunaldi honekin nahi genuen hausnarketa bat bultzau eskola kirolan inguruen eta eskola kirolak izan ditzaken balioen lantzeko gaitasunen inguruen eta iruditzen zaigu oso emaitza baikona jaso deula eta hori dan jendie guztua onda eta geure oroak elkarban dauden mezuekin dare oso guztua gaude eta honga behira lan desente jarri dizkigu jarri dizko geure buruei eta espero danai banan erantzuten jutia. Hemen etorri gea gonbidatuta Azpeitiko eskola kirolan jardunaldi eta herri hezitzaileak antolatuta eta nire aurkezpena pixkat izan da eskola kirolak nola erabiltzen dugun, ez? Segun eta ze helburu edo ze norabide hartu nahi dugun, erabilera bat eman diezaiokegu. Eta azkenengo urtetako hausnarketa izan da, pixkat eskola kirola helburu hezitzaileak lantzea, ezta? Ni aurten hemen jardunaldi honetan asko ikasi dut, entzunez nola daikoan azken urteotako hausnarketak eta hausnarketa sakonak egiten nahi dira, lanketa handia dago, eragile guztien artean eta alde horretatik pozgarria izan da eta kontzientzia hartzeko eta pausoak nola hemendik aurrea nola eraman alde horretatik hori entzun dut eta oso pozik geratu naiz begirada hezitzaile horretara, norabide horretara joateko zelan da hon, ezta? Eta nire aldetik nire ardura izan da, edo saiatu naiz behintzat ikuspegi hezitzailea hezitzailetik eskola kirolak ze ekarpen egiten dion aurrari, gazteai, bere garapenean, eta garapena ulertuta osotasunean, integralean. Jardunaldi honetan, esplikatutan ere esperientzitiken da atatzetan reflexio, konklusio bakarra da udalan implikazio bat, ikastetxeen implikazio bat, kluben implikazio bat eta azkenean kirol arloen jardute ben danan implikazio bat atatzi ez. Horiekin komentaetan bezala mai bat osatzie, mai bat edo nahi izena jarri eta hortiken abilatzi ze kirol mota nahi den eskola kiroleko adinetan eta ze helburukin noa nahi den jutia. Hori da nik uste martxan jarri behar den prozesua.